kontatu, kontatu. Emakumeen aurkako indarkeria oso arazo sozial larriak dira. Mina psikologikoa eta fisikoa izan daitezke. Eta gizarte maila guztietan gertatzen dira. Goi mailetan adibidez, gehienetan psikologikoak dira. Pertsonek uste dute diruarekin edozer gauza erosi daitekeela, baina ez da horrela. Nik dirua dut eta ez naiz zoriontsua. Ni senarrak egin behar dudana esaten dit, eta dena kontrolatzen dit. Bakarrik nago. Familiak eta lagunek bakarrik utzi nauten, berarekin egoteagatik. Zorigaitzekoa eta suntzitua sentitzen naiz. Negarra eguneroko gauza bihurtu da. Ohitura bat, baina gehiagorik ez. Nire bizitza da, eta nik erabaki behar dut zer egin. Eta hau ere bai, familia normaletan gertatzen dira, baina arazo fisikoa. Barruko mina, kanpokoa baino mingarriagoa izaten da, odol eta malko gehiagik gastatu ditut beragatik. Ez dut utziko inoren panpina izatea. Gogoratu! Azke izan zaitezke! Bidean, pertsona batzuk oztopo bihurtzen dira eta zure bizitzatik kendu behar dituzu, gogoratu, azki izan zaitezke.